Javi Buzez naiz, historialaria eta Arantzadiko ikerlaria. Ulertzeko frankismoaren azken urteko violentzia edo ze gertatu zen, ulertu behar dugu nondi gatoz, ez? Eta asuntoa da, gerratik edo gerra osteko violentziatik, errepresiotik atera zienak, bizirik atera zienak, edo kartzela eta edo esilioan egon ziren, ez? Kanpoan zeudenak beldurrekin, izuarekin bizi ziren, ez? Ezan bakarra beldurra errepresio gogorrena itzultzea, baizik eta diktadura berak ezarri zuen beldur hori. 60. hamarkadatik aurrera gutxi gora bera. Belaunaldi berri badago. Belaunaldi berri horiek ez du ezagutu gerra eta gerra osteko represio gogorrena. Orduan, hasi zien ere beldurra galtzen. Hasi zien aurre egiten frankismoari, fabriketan, lantokietan, unibertsitateetan, orduan ja gauza aldatu zen. Ze gertatu zen, gainean, hemen Euskal Herrian bi faktore azpimarratu behar ditugu. Alde batetik, Euskal nortasuna berreskuratzeko prest zeuden, belaunaldi berri hori. Euskal kultura, hezkuntza eta sektore importante bat nazio askapena berreskuratzeko momentua ikusi zuten, ez? Eta beste aldetikan, herrialde industriala zen. Herrialde industriala zen eta langileak hasi ziren lantokitan mobilizatzen baldintzak hobeak eskatzen, ez? Frankismoaren oposizioen indartsuena estatu mailan Euskal Herrian zegoen. Eta karo, erantzuna zein zen, errepresio gogorra. Berriro, zeharkako modu errepresibotik, errepresio zuzenera berriro hilke eta berriro torturak eta berriro konfrontazio violento hori. Urte horietan transizio garaian, estatu mailan eta hemen Euskal Herrian berdin, bi proiektu zeuden mai gainean. Bata haustura demokratikoarena eta bestea frankismoaren erreforma. Gobernuak bultzatzen zuena. Eta orduan, talka egiten zuten bi proiektu horiek, haustura demokratikoaren aldetik, planteatzen zena zen, errepublika, autodeterminazioaren eskubidea, armadak, polizia eta guardia zibila edo desestatzea, edo gutxienez, garbiketa sakon bat egitea horretan, eta gero langileen aldetik, oso baldintza txarretan bizi zen langileria. Eta orduan, sozialki ere, hobekuntza handiak egitea. Frankismoaren aldetik, edo gobernuaren aldetik, planteatzen zena zen erreforma bat, frankismoaren erreforma. Zer saltzen zen horretan? Europa mailan zeuden askatasun demokratikoak olako zerbait lortzea. Alderdi politikoak libreki izateko, sindikatuak ere askatasun sindikala lortzea, manifestazioa eta adierazpen askatasuna bermatzea, libertade demokratiko oinarrizkoak. Eta orduan, baina horren truke, erreformak planteatzen zuena, gobernuak planteatzen zuena, zen frankismoak zituen zutaberik importantenak mantendu. Azen horia alde batetik eta beste aldetik egurra. Baina, hasi ziren, bi planteamendu horiek harremanetan sartzen, eta horrekin batera, poliki, haustura demokratikoaren planteatzen zuten alderdiek ahuldu egin zuten bere jarrera, gero Monkloako ituna ere sinatu zen, eta orduan poliki, haustura demokratikoa planteatzen zuten alderdi politikoak eta sindikalak eta beste indarre sozialak ere, hurbildu egin ziren gobernuak zituen planteamenduetara, eta azken finean bakarrik eztabaidatzen zena izan zen erreformaren mugak. Eta zutabe horiek, monarkia, armada, autodeterminazioaren eskubidea, ezetza ematea horri, irmoki mantendu. Eta mantentzen ez bazenun,
Orduan, hasieran komentatu duguna, indarkeria. Frankismoaren diktadura ezan epel motzako amesgaizto bat. Baizik eta diktadura, Europako diktadurarik luzeenetakoa. Hemen diktadore berak eta bere inguruko jendea prestatu zuen aldaketa. Beraz, Franco hil zen bai, baina funtzionario berdina jarraitu zuen, violentzia berdina jarraitu zuen, orduan transizio hori, modelika hori, ezan hain modelikoa, baizik eta oso violenta izan zen. Momentu hona zen, benetan, demokrazia sakon bat lortzeko, eta herriaren borondatea errespetatzeko. Baina, gero, marra gorria zeuden jarrita. Espainia berria ezen zatitu, borboiak izango ziren estatu buruak, eta gar. Urte horietan, gobernuak erabilitako indarkeria desentia handiagoa izan zen. Leku guztietan, grebetan, kaletan. Nafarroan bazegoen panorama berezi bat. Provintzia leial bat izatetik, lurralde rebelde bat izatera pasatu zen. Jendea, mugimenduak, sindikala, sozialak, nazionalak, gero eta potenteagoa, fuerteagoak. Eta frankismoa, diputazioa eta hola, aulagoak. San Ferminetakoa kontestu horretan sartu behar dugu. Eta guk ikusi genuna, San Ferminetakoa izan zela, ukabilkada bat mai gainean, esaten, kontuz, onaino ailegatu gara. Eta ez bazarete sartzen guk eskainitako bide hortatik, begira ze gertatu den eta begira ze gerta daitekena. Zer gertatu zen? Zezenketa bukatu ondoren, gazte batzuk, bi dozena jaitsi ziren erroedora, pankarta batekin. Pankarta horretan agertzen zen amnistia eta para San Fermin todos en casa. Hori zen jartzen zen. Hasi ziren buelta bat ematen erroedoan, eta armailetatik tendido irutik, pertsona batzuk irainka, hasi ziren horien aurka, eta zerbait botelinak edo olako zerbait botatzen. Pankartan zeramaten lagun batzuk igo ziren armailetara, eta bronka txiki bat sortatu zen. Eta aitzaki horrekin, momentu horretan sartu ziren poliziak kallejonetik. Poliziak 30, 40 bat agente sartu ziren ehundaka lagun zeuden hor, eta poliziaren momentutik borrakadaka hoiekin eta gomazko, pilotazoko. Bikoiztu egin zen normalean zegoen polizi kopurua. Eta jendea ateratzen zen bitartean polizia tiroka. Kalean la de Cristo. Montatu zen, tiruen inpaktuak zeuden kotxetan, arboletan, komertziotan, kaja de arrozen. Hiltzeko tiroak izan ziren, eta horre hil zuten German. Urrengo egunetik Nafarroa osoan greba orokor bat bizi genuen, ezta? Ez bakarrik Nafarroa, baizik eta nerako provintzietan, Araban, Gipuzkoan eta Araban mobilizazioak eta grebak edonondik. 11an, Donostian eginiko manifestazio batean, poliziak Iruñan egin zuten bezala, tiroka eta erail zuten Joseba. Inaxio Barandiara naiz, Joseban anaia. 4 anai arrebak, eta gure ama, desgraziz, oso gazte hil zan. Orduan, Joseba tani eman ziguten alberreke batea segurara. Eta, ni 9 urtekin da Joseba 6 urtekin, hola junginan, kriston sustuakin, negar batian, baina han ondo ginen. Eta, karo, bihurtu ginen,
familiak 6 izatengatik, behatari. Ni sarrenan izan, orduan, behai beti indiar nion, babestu, eta orduan, beti elkarrekin ginen. Jose Miguel Barandiaran naiz, Astigarragan jaioa eta Astigarragan bizi naiz. Mutua zan. Eta, bere kuadrillakin, mendira eta bere juergak eta gauza arruntak. Oso komprometua, movimiento sozialakin, kuadrillakin ere mendi asko joaten zian. Gogoratzen dut, oso alaia. Fizikoa kilo batzuk igual gehiago hartu zuen, zagardu asko gustatzen zizaion, bai, eta gero, bizarduna zan, hile pixka luzia ere, modan pixka ere jartzen zan, ja lan egiten zuen, Andre Gaia ere hasi zan, Andre Gai batekin, eta normala. Astigarragan naiz herri lasai izan, baina gaztiak zer gendun. Pentsatu behar da Franco ere hortzeola, eta hil gintzala. Esperantza bat, frankismoa bukazia, eta beste bizi bat lortzia, ez? Hoi gendun buruan dena. Dena kriston ilusioa gendun, gaztia batez ere. Eta, beak ere bai, klaro, hoi atzien ezan gelditzen sekulan. San Fermin zian, eta ni goatzen naiz, personalki, nitzala Pasaian, festetan. Arratzaldez aldien nola enteratu ginen, nola istilu bat sortu ziala, Iruñean, eta baten bat akatu izutela. Eta urrungo eunian zan, asamladak, ez dakizer, ambiente oso gaiztua ikusten zan, ja. Bankako langileak antolatu zuten manifestazio bat, Donosti. Goatzen nahi zeun bat lehenago gabian, Josebaki neon, Zukaldian, eta beak esan zian nolaz urrungo unian jonbi hartzula maniforta. Esan nion kontu zibiltzeko, ambienti oso berezia ikusten zala. Hola gelditu ginen, lo ingendun, ni urrungo unian lanea junitzen, hau manifara juntzian, beste bi lagunakin. Eta, Michelinen, neon, eta deitu ziaten nolaz, nahi bat, zaukala nire abizenakin dauta, esan ziaten, erituta zehola, eta, residentzin zehola. Orduan, beste hango jefe ekipo batekin, laundu zian, atea ginen, eta jun ginen residentzia. Zetxun ez zan hil, baina kotxe batean sartu zuten eta eman zuten ospitalea. Zadiatu ziren reanimazioa egiten, baina ez zuten ezerre lortu. Nik unizenean ja hilda zeon. Zaukan hemen espadoropo txiki bat, eta takin zeinek, baina irikita zeon, eta ikusten zan zulo txiki bat. Handikan, igual, begik ez zun itxita hola esatea baterako, ez? Eta, enun sinisten hilda zegoela. Ez.
Eta, bueno, geho, pixkanaka joten zea kontuatzen, hemen jendia hota, kamarak eta ez dakiz zer da. Egile izango eta, bueno, holako impresioa oso gorra. Bai, askotan ere, oan ere zaila izaten zait, superatzea. Bai, oso bideak ginean oso, tekit, anaia baino gehiago ginen. Hilda gero, atxeak erabakizun, entierroa enbiazala. Eta hala egin zan, herriko plazan, montatu zuten aldare bat. Eta, hola izan duzan, jende pila, toki guztitatik, poliziare bazeon martuten ingurun, Astiarran bertan ez, baina, dana, nahiko kontrolatuta, baina, jendia ugari azaldu zen. Plaza bete zen, bai. Eta gukan, geho diskurso bat eman nun, guatzen naiz. Eta nolaz, atrebitzu nintzen, baina naukan, apuntatuta, iz batzuk. Momentu hortan, zion partido politiko pila. Orduan, ikusten nun, bakoitza bere aldetik, zijoaztela, protagonismoak, ez dakizer, bakizer, eta bakarrik esan nun, hau berriz ez gertatzeko, inbiar zala, dana batea jokatu politikaren orokorrian. Iruñako peñak etortze ziren urtero omenaldia egitera, monolitoan. Eta jende asko etortze zen. Autobus bat antolatzen zenan, eta merito handikoa zen kontua, zeren Sanferminetan esan, astigarra da noala. Eta, etortzen zen jende desente. Eta bakoitza bere pañueloakin eman zion arrebai. Orduan, egon duzien urteak etxianan, geho zipozara eraman zian, se visualice un poco, ez? Joaten gera urtero, Iruñara, Germanen omenaldira, egiten dugu ere bai omenaldia hemen, omenaldi txiki bat. Elkartasuna da, fraternitatea. Eta ikustea nola hil zuten lagun bat, gazte bat, zurekiko elkartasuna adierazteagatik, oso importantea. Ni Aintzane Barandiaran naiz, Josebaren iloba. Gure etxean eske ez da bat ere hitzein behai buruz. Banekin herrian bazegola mural bat, bere omenez, baina ez nekin oso ondo gure familiko zein zan. O zan nire atxean osaba bat, o nire atxean, ez genekin oso ondo. Eta gero, nerabea, 15-16 urtekin edo, ni hasi nintzen deskubritzen, eta gero urtero ere omenaldia egite zitzaionez, galdetuz zola pixkanaka, orduan jakin nun, pixkat relatua edo, zein izan zan gertaera edo, oso asialetik. Nik ikusten nun aitakin tema hori ez zala tratatu behar, orduan jotzen nun amangana. Eta nik pentsatzen dut,
bi gauzangatikan edo etzigula esan nahiko. Alde batetik, igual, beak bere mina oaindikan hor barrun neukita, igual zaila ingo zitzaiolako gurioi kontatzia eta berriz ere kontatzezun bakoitzean bizi itezu. Orduan, nik pentsatzen dut min horrengatik ere koste ingo zitzaiola. Ta gero bestaldetik ere pentsatzet, azkenean guri ere etzigula losa hori jarrik nahi, edo etzigula gorrotorik pasa nahi, edo etzigula erentzian zama hori pasa nahi izan. Pentsatzen dut bi gauza hori ondati dela. Ez que ni uste gorde bihar dela. Ezin dezula transmititu zure frustrazioak semeairi. Ezin dezu, eta igual zer, baino ni nahiago nun kanpotik enteratzea, ez zuk desberdina da, zuk esatia auta. Ez nahi kargoi pasa semeairi. Nik nahiko modu hotzian edo jaso nun hasieran informazio hori ez, nera manaldetik. Egia da, bai izan zala inflexio puntu bat, Astigarragan, Luken Laburu hiltzanean, hor, herrian ikusi zan, nola bolkatu zan herria, ze implikazio ontzan ze babesa, familia beha ikusten nun, eta hor kontuatu nintzen, ostras, familia horrek bizi izan duen min hori, eta herrian reakzio hori, eta hoi dena nire familin ere gertatu zala, eta ikusten nun, Imanolen figuran ez, nereita zala, nereitakoi bizi izan zula, eta gerora ere nereitak esan dit, gero urteak pasatuta ere, eta momentu hortan batez ere, baina nereitak esan izan dit, azkenian fokoa zeola beregan, bere familian ganta, eta azkenian zama handia izan dela, zuk nabaitzia jende guztiak esaten, hoi da bera naia, hoi da, eta aitak esatezian oso gaizki pasazula. Eta nik gero gertatu zanean Lukenena ere hor kontzientzia handiago hartu nun. Hoi beha gertatu zala gure familien, noski ezin da konparatu, beste zirkustantzia batzu dira, baina hor konturatu nintzen gehiago. Nera aitak kontatu dit, Joseba hil zutenean, azkenian gero horrek ondorio batzuk ekarri zizkiola. Eta ze ondorio alde batetik lanian, Michelin egitezun lana, eta lanian baztertu intzuten bere jefek. Zeia hasi omentzian pentsatzen, igual mobidan oso sartua zuela neraita, edo arazok ekarriko zizkiela kausa sozialetan beha ere igual oso implikatuta egongo zalako, orduan intzuten igual bere ingurun, bere personaje hortan edo irudi bat, neraitan irudi bat sortu zuten igual, beraiek pentsatuko zuten igual arriskutsua zala ezakit, sospetxoso bezala edo. Eta orduan azkenian lana utzi arazin zuten. Eta gero aparte, beti muga pasatzeko, beti gatze ziguten txikitan kotxian alde batian guardia zibilek, jendarmeek, ja markatuta geunden. Eta beti gero telefonua ere pintxatu zieten etxian. Beraitan etxian bizizianean Iruan Aiarrebak, telefonu neukizuten pintxatuta, kotxiak segika, urte batzuk beranduago ere hori ez du kontatu ez. Suerte, izan duet kapazidade bat, ez sentitzeko gorroto bat, sistema igol baino personalezko gertatu zen, polizia zein izan duzen, ez zaita, joli zein izan duzen, ni sistema emateiot, kulpa. Polizia ez, zein da, zergatik nahi denik jakin zein izan duzen. Ze irazikoet, ez? Frustrazio bat, beste bat. Transizioa izan zen ziklo oso gogorra biolentzaren kontuan. 3500 ekintza kalkulatu dira, bai ekintza represiboa, bai oposizioaren ekintzak, 714 hildakoak, estatu mailan, baina gehienak Euskal Herrian izan ziren, ez? Euskal gatazkaren momentu oso importantea, oso doltsua da transizio hori. Txomin Miner naiz, Tomasen laguna.
Bueno, nik orduan ez dakit 15-16 urte nituen, da futbolian iten nuen Añorgan, eta jarri ziguten entrenadore Tomas. Eta orduan hemen bi jute ginen Astiarratik gara, eta azken autobusa galdegoen duen egun batia, beha prestatu zen, honea ekartzeko, gu ekartzeko. Eta letorri ginen Astiarra, baixo herria tartu gendun, juntzan, eta beste honen batian beste amaizte, eta horre zautuzun Astiarra, eta, gustatu edo ondo sentitu zen, da pixkana hortik hasi zuen, hemen gobiria. Baina guk orduan behak ez dakize bat urte zango zituen, 35 bat edo, eta mundua zakan persona da zan, saltzaile buru, kotxea saltzen edo orduan, ibilia zan, mundu ibiltze zan, gu Astiarreko gizajo batzu bezala ginen, da beha, batzun zea gehiago, ez? Mundu gehiago eta edade gehiago, eta bazakin ibiltzen da, eoten da. Iriki esan eta bazakin hitzeiten, entzuten ere bai orduan, eta txikitoan hasi eta eozinekin harreman itezun, buru usteak ebazitun, eta orduan bazitun zehatu zan, auzo elkartea jakin duzun, bazala, segaiak ikutze egin itun, eta hor sartu zen, beha, eta hor muitu intzan. Geo festak antolatzen ere ibiltze ginean gazteatzuk, neko galduta, neko gizajoak artian 16-17 urtekin. Jose Eduardo ni, Juancho olako, Bilandegi olako zehatzuk, eta, neko galduta borondate baino, lan egite ginen, dirua bildu, ez dakiz zer, baino, abilade gutxita, Tomas etorri zanean, zakin idazten, zakin hitz egiten, entrenatu ezeon, eta orduan, bentaja hondiko esatzen. Ejemplo bezala, zu artifizialak itxezian, baina zan piruleta bat eta bi etxefero. Eta beak galdetuzun zeinek irazizun aurrek urtean Donostin txapelketa zea zuena, eta haidi bialdu zion eskutitz bat, karta bat, eta bi kartakin lortu zuen Astiarran, sekul esan duen zu artifizial honenak ekartzia, abildadeak zituen, bazakin muitzen, eta lagundu itxezun, saiatzen zanean lagundu itxezun. Elezioak zatozten, ez dakit, 37, 18 uste ziala. Eta orduan, Astiarran, orduan HB zan herri bat asuna edo, itxeko zea asamblea bat intzan edo, eta asamblea hortan aukeratu zen zein Astiarratik zein presentatu, Donostin presentatzeko, Astiarran ez dinan inor, eta ez. Eta orduan, Tomas atea zen, auzo elkarteko bide azala, eta hemen zabilela, eta jendeak ezautzen zula, eta Tomas hautatu zen Donostia. Hor bazan jatetxe bat kako, eta hor desenti biltze ginen orduan, gazteak eta ginen, eta egun hortan 28 horra faldu gendu, beha, gu eta beste batzuk. Eta geho gu gara etorri zanean ordu etxea jo ginen, eta beste batzuk hor gelitu zian. Eta hor bukatu zen historia egun hortan, ez? Ni Eurmunian lanaean neon, eta lanea jonitzen 8 eta han norbetek esan du, jode esan du irratiak, konzejal bat hil duela, eta orduan, hoi azaldu zanean, Astiarran esan zala zeitun, mila piztu eta zeitun jakinun, behazala eta zeitun, tiro bazula, o bitiro, postak ziala, eta nik egitezatea launa handia nun, Tomas. Launa, orduan, 3 launen artean behexin eta behazan batez, suposatu zian, desente laun bagaltzen denean, suposatzen dena, orduan, ez dakinik ze urte nitun, 24 edo, eta
Eta, bueno, bai, palo bat, aurrenetako, ja, edade horrekin azten da, palo egertzen da, bai, handia. Modua, geodara, jakinda, bost populizan, denoak egun zeintzia, nola biltzen zian, inorketzule zer egiten, gordina, oso gordina, bai, odoltxarra egiten zuen, gai bat edo. Bai, geho, bueno, ze esan zen, presan ateatako zea, harrapatu zituzten azkenean, hain lotzagarria zalako libreotia, eta onartu zuen zea, bai. Baina hemen ere, Tomas akatzeko bezperan poteoan ikusi zian, geho, gertatu zarian, lotu ginen zea, meka, hemen itxun eta ez. Karai hartan bazian Batallón Vasco Español izenakin, obestizen batzukin, olako grupoak. Grupoik, alako gozetan akatzen da azten zian, eman gantxa zuen, ez? Eta orduan ibiltzen zian, Aixa ibiltzen zian, aizia alde zuela nola ez? Eta ok adibidez, postpopulizan denoenak egun zeintzian, Pitu, Andoa indar bat, eta Zabala beste militar baten semiote zan, edo ezauna zan behan hori biltzen zian, Andoa ingo kuartelean, Aixa eta Eosimoz da, Xamur eta, olako bentaja zituzten, itxeko olako gauzak, zian klandestino totala, bezakan zian, babestuak. Tomasi beha akatu zuen arrean erdi-erdin, eta erdi-erdin akatzeko gai baldin bat zian, o ibiltze baldin bat zian, beldurra edo arriskua hortzeon. Ni Argi Perurena Pascual naiz, Vicente eta Blankiren alaba. Guk genituen nik 8 urte, aizpa bizkiarekin 8 urte, eta beste aizpa txikienak 6 urte. Tabernan, nik horitzen dut eta tabernan, eta gero eskolati bueltan guri laguntzen etxeko eskolako lanak egiten, niri irakasten nola zerbitzatu behar den ardoa, eta hola, pixka eta ondiarena egiteko, gero, edo baina. Horitzen dut argazkietatik, zen nire oroimenean ez dago. Eta argazkietatik da gizon bizarduna, atsegina uste dut. Iesian joatea tokatu zitzaien eta momentu horretan ahal bezala joan ziren. Eta ondotik egoera egonkortu zuelarik pixka bat, orduan gu hasi ginen aizpak bizitan joaten. Haiengana, laguntza ematen ziguten batzuen bitartez, garaian ez genuen ez pasaporterik, ez deus, orduan hori ere beste historio luze bada nola egiten genuen haiengana joateko, baina bai hasi ginen pixkat egonkortu zelarik, ostiraletan joaten eta igandetan itzultzen amonaren gana. Ez ziguten egia kontatzen ere, zakit norbaitek egia kontatzen zionez garaian bere aurre gurek behintzat, gure gurasuek ez digute kontatu. Bai, susmatzen genuen azten ginelarik joaten, ilundu aintzin sartu behar genuela etxera, edo Hendaiako hondartzatik pasiatzen eta polizia autoren bat agertzen baldin bazen, joa zen etxe aldera, eta holako jakin gabe ongi zergaitik, baina bai susmatzen genituen bitxikeria batzuk. Eta ondotik, haien egoera egonkorragoa izan zelarik, etxe bat topatu zutelarik, aukera ikusi zutelarik gu erean egoteko eta haiek lanean zirelarik eta orduan bai joan ginen bizitzera haiekin. Gure bizitza, hastapen batean, askotan etortzen ginen hegoaldera, amonaren gana. Ze lagunak hemen genituen, naiz eta han hasi ginen ikastolan, ahal genuen guztietan, falta zitzaigun hau guztia orduan, pixka bat egoten ginenan ikastola bertan zelako, baina ondotik ahal guztietan
etortzen ginen amonaren gana. Gure bizia asko zen ikastolaren inguruan. Baina ikastolaren inguruan izan ziteken, bagoaz ikastola garbitzera. Zegoen inor garbiketa egiteko guri zen ere, edo ikastola margotzera, edo orduan asko zen ikastolaren inguruan. Eta horrez gain asko ere bai, errefuxiatuen inguruan. Zaz gure etxea lehen errandutan bezala, pixkat egoera egonkor batean ginenez, asko ziren etortzen zirenak, ama etxean gelditzen zen, beraz sukaldatzen zuen 12 lagunentzat, eta dena konpartitzen zen, eta beti bazen jendea orduan. Beti gurasuen lagun asko zeudela gogoratzen dut, eta lagun horien seme alabak ere bai. Eta aldi berean entzuten zen, egoten zirela atentatuak aipatzen zen. Zera pixkat entzuten gurasuen elkarrizketetan edo ez, ongi ulertu gabe. Gertutik gure aur mundutik ere, etxetik kanpo, etxetik ez baziguten guztia kontatu nahi ere, ikastolan susmatzen genituen eta entzuten genituen gauza batzuk. Gerora ulertu dutanagatik, gertatzen zen, noizbait aitak erraitea goizean ikastolara eramaterakoan, autoa ez da bilongi eta gelditu eta saiatuko dute ibiltzen den edo ez da. Orduan ulertu genuen egiten zuela buelta bat ematen zion auzoari eta etortzen zen gure bila. Hau da, beldur bat bazegoen, zartatuko goten zen lergailu bat edo orduan olako neurri batzuk hartzen ziren. Aitak bai susmatzen zuen, aitak amak, susmatzen zen jadanik segitua zela. Susmatu zuen beste behin ere, ez dakit ja lehenago edo, baina egun horietan, zegoela atea pixkat fortzatua bezala orduan, bai, saiakerak edo egon direla. Eta azkenean, egunean bertan, ikusi zuen, bai, segitua zela, beste lankidearekin zegoelarik autoan, hasi ziren, aiei segika zegoen autoari segika, alako bide batzuk hartuz edo, eta ikusi zuten auto hori zuzendu zela Irungo mugara. Eta orduan, bai aitak bai bere lankideak ez zuten muga pasa, baina ikusi zuten nola auto horrek muga pasa zuen. Eta beraz, orduan bai goiz hortan joan zen Hendaiako komisaldegira aipatzera zer gertatu zen eta zaintza berezia eskatzera edo behintzat gertatutakoa salatzera. Tabernan ginela, gu afaltzen ari ginen, baia izango zen 8:30 edo 9:00, amonaren etxean, eta telefonoak jo zuen. Eta amona hasi zen arnaz estuan. Oiuka eta arnaz estuan, eta ez dakit nork eman zion berria edo nork deitu zuen. Eta berehala esan nuen, zer da, eta ama nola dago. Eta niretzako argi zen, aita galdu genuela, baina ez nekien ama ere hila zegoen edo ama nola zegoen. Eta hori izan zen lehen galdera, beraz oso asumitua nuen, oso ez dakit hori den hitza proposena, baina aitari zerbait gertatzen alzitzaiola. Sí, cuéntanos un poquito. Estaba preparando la cena y entonces, mi marido se fue a tomar algún vino con algún amigo por ahí y sentí de repente, como un chillido, el perro ladrando mucho y pensé, pues, al principio me hice caso porque pensé que como estaba mi marido, que el perro le habría mordido a alguien y tal, pero luego cuando lo sentí, chillar a alguien, salí y ya no vi nada más que, 2 cuerpos en el suelo, no vi a nadie y 2 que se iban corriendo, ¿Iban en un coche? No, andando iban. No vi nada más, no. Aurri izateari uzten diozu eta baita ere bazira Bixenteren araba. Ikusten mina ikusten dugulako, ez dugu gaia aipatzen, ez tabua delako, baizik eta guazen aski mingarria da dena galderaen batekin etortzeko edo.
Ni Begoña Arbelain naiz eta Agustinen Alarguna. Pues nik izautu nuen 16 urte nitula. Orduan Oilalumen hemen Astigarran itxezan dantza eta igandero eta hor. Pues oso mutil alaia, oso alaia. Eta bai, oso irikila zen eta atentzioa deitu zian nahi, bai. Bueno, fizikoki etzan oso altua, baina oso guapo ezan, etzako oso guapo ezan, bai. Bai, oso ondo inazeon. Eta, bai, geho hemen baserrin bizizan Astigarragan, eta orduan azkarra zenitzen bere etxea eta etortzen, eta bai. Claro, ni guatzen naiz, hemen Santillumendi nintzala bazkari bat, Ermainan, eta hor zauden, kuadrilla guzik, eta hor txon ere Fernando Barrio, orduan. Eta ez da larumata zan oigandia, ez da ziur noizan bazkari jatoi, baina gero alkarrekin, igual larumata izango zen, eta igandien uste tiltzutela Donostin, Fernando Barrio, toizia dena kuadrillakoak. Orduan, santzun guain aldein berra daukat, eta haustein beste aldea juntzan, ipar aldea juntzan, ja. Erageatu zen Baionan bizitzen, eta ni astebukera eta guten itzan bisita. Eta, ja erabaki izala behakan gehiatu bertzula. Netzako gorra izan duzan, baina, ja asimilatu nun, eta jazta, han bizi berko gendula, eta tan jende pila bat izautu gendun. Errefuxiatu jendia gaztia dena, eta ambiente hona zeon garai hartan. Sekulan ez ginen bakarri bizitu izan du. Beti gendun jendia azkenean errefuxiatu asko zauden eta alkarri launtzen laundu berra zeon orduan ez beti jendiakin. Baina gero antzagitu, handik urte pare bate hasi izan atentadua, gal eta oso itxusi jarri izan asuntua. Gerra zekina ditzen diogu, ez da? Legez kanpoko violentzia erabiltzun estatuak, bai diktadura garaian, bai demokrazia garaian, ez? Legez kanpoko indarkeria, violentzia, ilegitimoa, hilketa, torturatua, detenituak, funtzionarioak eta mertzenarioak erabili, etzaiaren kontra erabiltzeko. Eta jende errarua eta nabaitzen zuten behake. Ikusten zian, hemengo poliziko olago jendia zabilela. Bai, ni bildurra ikaragarria. Beak, esatezun, ikusiko deu, behiratuko deu, abertze jende atorren, iongo gehagu alerta. Baina, klaro, ara jute zianak hortako zauden. Lana azkagarri joiteko. Nik nahi nun seme bat, alaba bat, 24 urtekin gatu nintzen. Dilantzako suarri, klaro nakan, eta beha juistu zan, ze iruditzen zaizu suarri, eta behira, nebaserren onduan dago itxurri bat, izena dula suarri. Goi kasualitate bat izan duzan, Eta hor da bitxurri, Baina nik aukeratu nuen zehaskako egutegitikan, bai. Dudigabe, espanun seme bat ola bat, ni bai oso hutsa sentituko nintzen. Porque azkenean gaztegan zendikan behakin ibilita, netzako bai oso zea izango zen. Gogorragoa, ni horrekin seme bat eukitzia netzako apoio handi izan duzan. Suarri iratuztarra naiz, Agustinen semia. Esan izan didate, antza gaula eta pixka karakterran dare, eta guatzen nahi, atxunan anekdotak askotan, seme ala dazka, baina Agustinen gatikan beti, zakan altar bat dian, atxunak famatzezun, ikeragarri. Hoxen, gatza zakan mutilua zala, eta
dena indarra suntuk eta zea, eta oso mutilona zala azkenien, beti launtzeko zen bat. Ez da, nire jendeak esan dietena gatian, launen oso launa zala, eta urte aurreare, beti launtzeko persona bat zala. Hori esan beti gauza positu gaitu izan ditut. Eta beti gatzen pena, zizautu izana, Egun egoratzen ni, torre zaion karta bat, polizian eta juteko, eta orduan mantzioten 10 urteko permisua ja bizitzeko lasaiago bintzat, eta posiblezuna lan hain, edo, beste lasaitasun bat zakan, beste askoak etzakana, suerte aukizun. Eta justu egun hortan eman zioten, eta orduan gehatu zian arratsaldean trago batu hartzen, nire semiak 3 hilabete bat zituen, eta orduan gehatu nintzen oiteko emazte batekin parkean ondu ginen, eta gero gehatu ginen, tabernan trago bat hartzeko, eta gero esan zigun Tolosako lagun batzek, jake papero eman dioten, afari bat ingo deu, justu realake partidu badaka, ikusiz, etxean ingo deu afari bat, eta nik beak beste 2 trago pare hartuko zituztelak, zauden 4 mutiloiek eta beste 2 neska. Baina justu gu despeitu ginean, beste 2 neskoiek ere errefuxiatu ziala horiek etxea juntzian, orduan gatu zian 4 horiek. Justu junitzen Tolosako bikotioin etxea, horra faltzekoa zean, eta honek hautxikia zan, orduan, jatu ingot eta gela batean egon. Eta beste lagun hori emakumioa izan afaria prestatzen. Eta nire gela etorri zan, esan zian, Begoña, abidun atentau. Sí, lan matau. Ya hola xa aterreza edan, eta no lo sé, pero creo que sí. Etxin itzan, eta ikusi nun panorama. 2 zauden hilak, Agustin eta Urretxukua. Eta beste 2 zauden, justu tabernan barruan, baina aire tiratu ziazen. Orduan, 2 eritu gehatu ziren barrukuak, eta 2 kanpukoak hilda, porque rematatu intzituzten gaina. 2 azera gainean, eta beste 2 barruan. Erituak eman zituzten, baina oso eritu zauden eta hilintzian, segidan hilintzian, erranikoa eta zestuako ere, 4ak. 6 bazian, 6ak atuko zituzten, dudik ez, eta 8 bazian ebai, porque airi berdintza joten 4ak atu, 2ak atu edo 10ak atu. Nik uste ja juntziela, 4 daude, 4ak. Zuten deskartatu inor. Hala egan dute, oto xuri bat omen zen. Eta zuk hildakoak ezagutzen zenituen? 4ak, eletak libro behar holako gauzak ikustia. Zenta eskualduna gia denak, odola badu eskualduna eta hola hiltzen ikusten du laik halako atiten du. Nereak nahizun beti esatezun, zerbait pasatzen bazan izineratu. Aizpak pasazitun goizian goiz, errautsak. Ordu nik ekarri nun urna zeon utxa. Eta astiarra letu ginean ja, astiarra sartu ginen lehenoen, ja kotxe funebrea detenitu zuten, ja, gehatu zuten, eta las cenizas. Dame la urna. Digo, ¿cómo te voy a dar la urna? Utxatzeon, eta, polizik pentsatzezun, baina nik netzeko, nik ez dizut utxa beti emango, nik ez dizut esango mezer daun, baina ez dizut emango. Kaja utxatzeolako, baina humilazio ikaragarria, bai. Impotentzia ikaragarria. Hoi sartu gendun urna utxoi, lagun baten etxea, paripeiteko, porque polizia begira zauden izeiten nun. Eta, hoi sartu ginen pixo batea, eta hortxean, baina
egun guzi hor sartuta, goiz hemen etorri bagenean, nik naiz guatzen, eguardirako etorri bagenean, arratsaldin nik esan nun, buelta bat emateko deretsu badakat, baina atean itzan, paseatuko banitz bizela, herrira. Hortza den polizi, baina, klaro, nahi etziaten ikusten urnik jaisten nula, vigilatzen zauden. Orduan, buelta bat eman, eta baina itxura hortan kotxe hartu, eta ginen mendira. Eta ordoako udaletxetikan hartuta zauden errautsak, eta ja goian zauden, Santillo mendin zauden. Orduan, behak zauden herrian vigilatzen, baina, klaro, nahi ikusten zieten kotxe bat baina, enakala ezer vigilatzen aizian. Orduan, errautsa goian zauden, eta tita ingen duen homenajea, eta konturatu zianako, que ya están haciendo, que ya están, hasi zian helikopteruak, izan duzan un kaos, eta jende asko etxan enteratu, claro, homenajitxo, porque oso isilka ingen duen. Baina, jende de xente ilua bat zeon, eta, isilka, nahiko ondo atera zen. Baina tita esan, porque ja zeitun hasi zian gora eta behera, eta bai. Azkar. Kontrola ikaragarren lanian da hasi nintzen gemen ergobin, eta gero juntzien behin detenitzea, iaizpan etxien bizi nintzen oi hartzunen. Hoi handikan, hau soarri biliko zen urte terdi, 2 urte, holako mat, esatetxe de, mira, aquí anda, legra pequeño, debajo de la mesa, porque txikila zan, kanpitxatu goizeko nire izordain tortzen irutan, nolautan, eta claro, nekin lotan txeo eta jaik izan, eta zukaldin, claro, honek parra, jezun zen gozun 2 urteko ume batek, parra, baina dena beteta zion etxian, kontuatu nintzenako, hoi dena beteta, kanpoa kotxez beteta, etxia dena beteta. Eta kontatu zieten, 2 hilabete lehenostika nien itzan aguatzen, noa juten itzan, zeiten nun, ni flipatuta, telefonoak pintxatuta, orduan etxen mobili, baina fijuak pintxatuta zauden, ze konversazio, ni harrituta gatu nintzen, eta antiguo nion duen nintzen, 24 ordu detenituta. Lapurreta, argazki guzti nazkanak aizpan etxian, franko diruak, gero hemen astigarran pixuan lagunak aizian pixua utxatzeon, hau zeinena, orduan zantzen, lagunak hasi zian, frigorifiko, lavadora, ontzik, denak egozten, orduan nintzaten pisoko giltzak dena, porque zantzaten, vamos al piso a ver quién tienes ahí metido duken, en el piso no tengo nadie, etorre ginen pisoa, portala irikizuten giltzik gabe, ez da nola sartez. Facilidade bat, atiek irikitzeko, sartu eta ikustuten, zaudela embalajiak, gauzanak, lavadoranak, eta frigorifikoanak eta hoik. Eta totalke zerradura ez genuen aldatuta dena lapurtu zieten. Dena. Nik oso gaizki pasan nune. Geho ja pasazean, baino, handik atean itzanin, nik zuten madre. Oso gaizki bai. Geho ja pastea edan, baino, nik uste pasan nula urte erdi bat etxuna mierda, porque ni nakon akojonua. Claro, txikierreko hortatik etortzen itzan, ilun, goizeko 6 lanea, ni bildurra ekartzen nuen, por eso. Bai, eta hane boltsa eta sartu zieten burutik handoi, Eta belarrondoku eta nik uste galdera, oso psikologiko oso gorra da, hango tratamentua guena, akojono total, Ama, kestu merituak, beti launtzeko, beti laneako, bakarrik jango jut, sufritutun, nik neriakit, ikera realen zurazki sufrituko zen, ordeun. Gaztian itzan, eta nik uste gauza gaixuo superatzen diala, gero esan dizu, semia banakan, horrek asko laguntzi zian, mentalmente, esatezu, badakat zerbait hemen, honengatikan, eta pixkanaka, aurra joan behar dizu, bai. Ni txiki-txikitatikan hasi izan du noiz ja, jakin da, orduan ez dakit amage ja 3 urteako kontatze zian, ez dakaz rekuerdo egan, eta rekuerdoa hoi jakin da hasi naizela. Ez dakaz sekula momentu bat esan da, xeri hau, eta nun baiten beti zarraia esango zian, o beti monolitua bisitatzea jute ginean, bestia, egual esango zian hoi zuratxa da, zera, txikitatikan. Ni hola galdetzea junda uste sekula naizela galdetzea, atxan nolakoa zan, o zer zan, o zeitezun,
Oena kanpotik jendiak esan da, eta nik internetatik irakurrita, eta... Mina da. Eta orduan, nik uste pixka tapadera bizela jartzen deula, eta ez deula asko hitz egin izan du. Ikuste ni hainbesteko bildurra nakala pixkat oztu bizela iken egin, igual nik ikararrezko bildurra berriz, eta neseme bat egiolako zerbait, karoan histori bat errepikatzea, pixkat egoista izatea dene partetik baina azkenean bildurra. Jakin dugu hau izan dela gatazka bat. Gatazka politiko bat, euskal gatazka bat, oso violentoa, oso tristea, baina gatazka politikoa izan zen. Ez du balio bakarri binomio bat ulertzea terrorismo eta gal edo frankismoa, hori binomio trampa da. Zeren, hau da oso konplexua da gertatu dena da, euskal gatazka eta euskal gatazka barruan dago eta datu estatua, da talde parapoliziala, gauza asko daude hor barruan eta ez da hain errez laburtzeko bakarrik etaren violentzian edo etaren violentzia eta galak eta binomio trampa horretan, ez? Pilar Garaialde naiz, Egiari Zorreko bozeramailea. Martxan, jendaurrean zea egintzean 2012an. 2012ko agerpena horren aurretiken, lan isile eta lan sakon bat egon zan, biktimak kontaktatu, haiei entzun, haien beharrak ikusi, nahiak, nola sentitzen ziren. Eta, baldin bazion zerbait amankomunean denetan zan, zelako diskriminazioa jasatzen zen, ez da? Eta ze beharra, ikusgarri izateko, aitortzeko, horretarako, eta horri izan ziren lehenengo urratsak. Nik uste dut errekonozimenduako aitortzak mina arintzen dula. Nik horrez daukat zalantzarik. Eta ikusten dut adibidez nire Osaba Jose Mielek igual borrokatu dula gehiago edo instituzionaldetik edo aitortza bat izateko, adibidez Donostiko udala 50 piko urte pasa arte, ezan zentratu tema hontan, eta Donostiko udalai asko kostatu zitzaion aitortza hau egitea. Eta orduan horren atzetik Jose Miguelek asko indu presio hori eta plaka hori eta aitortza hori lortzeko. Eta nera eta gehiago zentratu da nik uste beak bere mina beste modu batea eraman du eta ezakit modu personalago batetik edo ikusten dut eraman nahi izan dula. Nik ez da gehiztergaitikan beste batzueri plaka jartzen zaioten, eta zergaitikan Josebari ez, eta istiluakin, pankartak, ertzainak, korrika eta istiluakin, baina lortu dugu plaka jartzia. Ondo hartzen dugu, ja joaten geha, hasizian behan du, baina, ni uste dut, nunca es tarde, ez? Ez. Estatuak bide asko eta baliabide asko ditu egia ezkutatzeko, baino erabiltzen dunetako bat, eta oso garrantzitsua dana, da sekretu ofizialen legea. Eta sekretu ofizialen lege horien bidez, estatuak ezkutatzen du berak erabili duen indarra, violentzia horrek giza eskubideen urraketa larriak ekarri dituena. Eta ez hori bakarrik, asmatu dituzte bertsio ofizialak. Horrekin tapatzeko beretan gertatu zana, horrekin bere erantzunkizuna, erantzun berrik ez izateko, eta baita ere egilei impunitatea emateko. Sekretua da baita ere, sekretu ofizialen legeak berak gordetzen duna. Fuego nituna 13 urte, debatxe bat bin, eta orduan pasazan galen juizioak, Barrio Nuevo, Beira, Oidenanak, eta Madrideak guinean juizioa, orduan galek hildako jendian familiarrak eta guatzea autobusiak guinela,
Eta normalan autobusian juzgadun aurrian aparkatu zuten, da guatzaiz autobusetik jetxi, eta Jesu Kristo periodista pilarrazia da, uste, nun gaude, ni arbadean pixka hola. Eta geho autobusa galdintzun, eta sorponen guztian non berginula. Eta geho zizian, esaten, jende rarua zebile landikan. Eta, ni guatzaiz taberna gonitzela puxkuxatzea, eta ikusi nituen, zointzen. Ultradak eta zeak, eta jendia bandera espainolakin bestiak, eta karo, gu autobusa joan behar ginen ez da izan bat metrota, eta azken autobusa ditu zioten etortzeko gure aurrea berrize, eta sartzen hasi ginean ian autobusea guatzera de repente, ja denak tabernatik atazar ziziala ultrak, eta polizi pilazola eta inorretzela separatzea sartzen. Separatzea periodistak sartu ziren. Polizia egitzien mutxurin, eta guatzera bestina boa duk eta guri amenazatzen da zea, eta jendia gauza botatzen, eta azken kortinak eta itxi genitun, da kortinak eta itxita alde ginen. Justizia egitea, egia azaltzea. Eta egiakin aurrea jarraitzea. Mine endunak orlintutza zala. Arantzadi bezala edo historialari bezala, printzipio horietan egia, justizia, erreparazio gu gaude lehenengo maila horretan, egia jakitea, ikertzen dugu egia hori jakiteko, zer gertatu den historian, gure ganatortzen dira estatua ez dagolako. Gezurra dirudi, baina batzutan gaudela beldurrarekin gu ere bai ikertzen galako kasuak. Zeren begiratu behar ditugu edo konsultatu behar ditugu edo eskatu behar ditugu informazioa Barne Ministeriora adibidez, edo Ferroleko Artxibo Militar batera. Orduan, zoritxarrez gaur egun ezin da sikiera frankismoko garaiko kasuak lasaitasunez ikertzea. Ez dugu justiziarik izan, ez? Eta gaur egun ere ez daukagu egiarako eskubidea bermatuko digun marko legalik. Kontrakoa bai, hori badago. Diskriminazioa da sekulakoa. Hau bete haitzen dien noski biktima guztiri sortzaiela egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea. Baina hori hitzetatiken ekitzetara pasa behar da. Hartzeman badugu, Eusko Jaurlaritzaren legea 12/2016, non iriki zuen denbora motz batean epea timok zeak aurkezteko, baina hori denbora gehiago egon da itxita irikita baino. Eta eskatzen dugu hori iriki dezatela. Gaina, biktimak bere denbora behar du gai izateko, berari ze gertatu zitzaion kontatzeko. Etekin, berriro bizitzen da zera ura, ez? Sufrimentura, kalbatiura. Ni beti esate zikatriza bat gehatzen zaizu, eta markalatza, eta batzutan, igual, zikatrizoi batzutan irikire egiten dela pixkat. Ez da, nik uste sekuna ez dela sendatzen. Ez da sekuna sendatzen, nahi. Olako gauzei buruz noski hitzein bar dala. Ez aztutzeko eta beregatik ere Josibangatik. Josiba bizi izan zan, eraita mamaia zan. Eta beha izor diogu gure familien aitortza hori. Terrorismoaren biktima aspalditikan onartuta daude, justizia espainola, aparatu poliziala eta judiziala jundira egia hori bilatzea eta biktimarioa juzgatzea. Aldiz, estatuaren biktima bakarri batzuek onartzen dira, hau da, frankismoaren garaikoak, demokraziaren garaikoak hor daude galduta, beraz, hau ze suposatzen du daudela biktima ezberdinak. Lehenengo maikoak, bigarren eta hirugarrena. Min handia egiten diguna da hori maila ezberdinetako biktimetaz edo hitz egiten hasten garelarik, ez. Mina da, familia guztietan mina da, eta ezin da erran batzuk gehiago edo batzuk merezi zuten, besteak ez. Hori guztia oso mingarria da. Dirua eta modua eta almena duenak, ez? Presentatzen due gaia gu existituko ez bagina bezala, guk ez bagendu pasa zer bezala, ez? Eta orduan, pasazan bezala kontatzea iruditzen zait komeniala eta hortan jotzen dut. Nik usteet oso gutxi transmititu dela. Eta esatizut, arrazoi izan daiteke, mina bea kontatzia edo gertatu zana kontatzia mingarria dalako, ez dalako ere zama hori pasatu nahi hurrengo belaunaldietan,
Azkenean ez baldin etxean, ez baldin magazu politika munduan sartuta daun familia hau motibo egiztak ate jakiteko, da ikastolan ez du eolako zeg ematen, orduan ez badizu ematen kurso batian, behintzat trimestre batian, zea bat Euskal Herrian ze pasatuan da jendea kontuatzeko hemen, eta baina berria dela. Osea, pixkat behintzat hasi garei atzetek eta digan, bai, frankista gareitean aurregotik da pixkat esplikatu ze puntutan gauden da zeatik gauden, baina horre esan falta da. Guk etxean oso gutxi jakin badeu, imaginatu, Astigarragako gaztiak ja zer dakiten ez. Nik uste transmisio eten handia dagola. Eta, espero dokumental honek behintzat utxune hori betetzea.